Malkar Asteri talde bada, eta Asteri taldeko helburu bezala, Malkarren helburua da, herrin ikastetxe desberdinetan ikastugulako beste hainbat arrazoiengatik beraien artean harremana ez dakaten umeen aurren harreman aliantza batzuk edo harreman batzuk eotea albidetzea, eta gu gaur bitartekari bat ume horiena, eta gero gu beraiekin beste harreman mota batzuk eraikitzea eta euskara sustatzea, berdintasuna, hezkidetza, eta holako balio batzuta jolastea eta ondo pasatzea hoi dudiga. Ite deun ekintza horok daka helburu bat. Ez da ekintza sartzeagatikan. Asteri talde pila gaude, eta bakoitzak berera laneteko, da ez da bat odego beste baino. Gu saiatzen da gure herrin laniko buena egiten. Urtero ekintza berdinekin ezkeo, ume bakien zer daun, ez da hainbesteko interesa pizten. Saiatzen da ekintza berri egiten, bai guztaizkienak, emozio bat ditu da, gazte gehiago mutzitu. Esperientzia berri bizitzeko eta ez izateko beti berdina. Txuri urdin batea jongo ja, larunbat baten gurasokin, lagunakin, kuadrian, baina ez dakit adibidez jaibol bat edo zuaitetatik ibiltzea saiatzea ematen bere egunerokotasun ez dakaten zerbait berria, esperientzia berrik. Horrengo teknologia berrekin dola, gaztek asko ditzia sare sozialekin. Baiekin informazioa banatzeko dela, modu hona da. Aparte, guk ite lana, hemen zatorran bakarrik ez gatzeko. Umez aparte, guraso asko jarraitzi digute sare sozialetan, uste dezakelako ez kuskusiatzea, baina jakitea postenekin dauden, zeiteuten, ondo pasatzeuten, eta azkeren da, lehio bat bezala, zatorran iteute gozak, lehio txiki hortatik ikusteko bilagunan, Malkarren zaitean. Abestian kontu egiten da pixka derrebote. Ze guk ideiteu konbibentziak asteburu pasak ideiteu, eta asteburu pasako izan finkatze dut gai bat. Eta bain, egon da umeen artean ikusi genuen zegoela boom bat Operación Triunfokin. Esan genuen, zeu ez duguten Operación Triunfo bat asteburu pasan. Esan genuen, bale. Baina abestia Operación Triunfoko baseakin euskeratingo deu, eta asteburu pasan erabiliko deu. Eta azken, asteburu pasako bakarrik izangoan gauza bat, bilakatu pixkat, zepila bat lan egon abestia egiten, letrak zer esan handia daka, zentzua daka, esan dut, zeba ez dugu bilakatzen gure kantan. Eta bendik lanan egea, baina, proiektua amaitzear dago, eta, a ber. Esplikatzea, Malkarrek zeiteun kantu eran. Azkenen, kanta baten bidez dinamikoa da, eta gauzak erraxago sartzea. Orduan, kantan izena da berez, eta gu kanta horrekin nahi deuna da adierazi, zer dan Malkar gutzako, zer dan Malkar eta guren elkartxok diala gure ume, gure gaztek zer dian gutzako. Azkenen beraiek gutzako berezigea, berezigea eta beraiek gutzako baita berezidia, orduan. Berezitasun hortan, deno gehala hundik eta... Bideoklipa egiteko asmoa dago. Hoi da. Eta nik biaztelatako duen, hori gara gara. Gauzak kondo ina egiteu, azkenen bideoklip bat ateratzea ez da egun batetik beste egitean zerbait. Eta gaina izango bideoklip, etxeko bideoklip bat esatean bezala kaserba, humila, baina gogokin gaude eta... Baina alde unu bena. Hoi da, eman gaude. Ja sigea udaleko prestatzen, ze fetxa eta mugaia finkatu dugu, eta ze urtetako umek. Eraltzide urte, lehenengo txanda ekainako behitatetik uztaiak 8 jungo ala, eta izango gara LH lau, bost, eta 6 da gero. Bigarrengo txanda, uztaiak 10-etik 21 batean, eta DBH bat, 2 eta 3 dauden. Baina, hoi da. Anterialdea da aiztondo baiara biziera. Hoi da, denai. Baina, gero gertatzena da, kupoa gainditze balin bada, igual, hogeinak balin bada 50 plaza eta apuntatze balin bada 70, hor bai marko duguna da parametro batzu finkatu, parametro horien baitan iteko aukerak eta hoi dozuzketa hoi. Baina, a priori, denak dia ongi dorrik eta aiztondo baiara osoko gazte eta umek aldute dakata aukera juteko.
Hortengo berrikuntza da apuntatu inbarkoala formulario baten bidez, online. Malkarreko orrialden jarriko deu formulario horren linka edo elbidea eta gurasoak inbarko dute formularioi bete eta hola apuntatu. Eta formularioi betetzeko aukera egongoa maiatzak 14tik 18. Voluntario egeagu, bai begiraleek, bai sukaldarik eta dena. Eta bueno, beti otega sukaldarikin hola, baina aurten suerte dakagun ez azkenen beharrezko gudia sukaldari gabe udalekuik ez dago. Ziklo hoi gabe oiogoien elitzakera existituko. Eta bueno, oiogoien dara esperientzia bat izugarria, ez zinobea, bai umentzako, bai sukaldarintzako, bai begiralentzako. Eta animatzeko, kriston ondo pasako guela, eta berai gabe ezin dela ez errin. Hasieran igual normala dela beldurokitza, 10 egun gurasotatik aldetzea. Gero ikustea, urtero jendia dela, ez da ez txarra. Ondo pasatzen duela, azkenean igual egun parea, askotako egun parea. Claro, bajoiak. Nabarrengoan ja estudia, eta ontsa bere baizik saltxan. Nik esango nikena behintzat probatzeko. Eta behin probatuta errepikatu ez bazu nahi, askeatzea eta erabat ulergarria da, eta errespetagarria, baina behintzat probatu, ze gero gatezea eta jungo banitz, eta nire laguna jundia, eta ni jungo banitz, probatu, eta ondo pasa.